Iñigo Urkullu Renteria lehendakaria, mesedez. Sailburua, herri agintari eta herri ordezkariok, Jaun Andreok, egunon eta zorionak dantzerti zuen ibilbide honen hasieran. Hiru hitz aipatu dituzu, Ekaitz, hiru hitz aipatu dituzue hasiera honen sentimendua adierazteko, ilusioa, errespetua eta zentzua aipatu dituzu. Urteetako ilusioa eta lana onartzen ditu gaur eta duela urtebete emandako hitza errespetatu eta bete. Martxan dira arte dramatiko eta dantza goi mailako ikasketak. Elkarrekin eta elkarlandean, zentzuz, aurrera aterako dugu hain erakargarria den proiektu hau. Argi dugu, hemen eskainiko diren ikasketak beharrezkoak direla Euskadin. Gaur, arte eszenikoen ikastetxea sortzearen alde ekinean ibili zareten pertsona eta elkarte guztiei eskerrak emateko eguna da nire aldetik ere eta Jaurlaritza osoaren izenean. Zuen eskaerarekin eta Eusko Legebiltzarraren eskaerarekin bat egin genuen hasiera-hasieratik. Batetik, pertsona helburu dugunez gero, ikasleen garapen osoa ahalbideratu behar dugulako, garapen artistikoa barne. Bestetik, Euskal Antzerkiak eta dantzak goi mailako prestakuntza ere antolatua izan behar dutelako. Hemen, etorkizuna eraikitzen da. Prestakuntza artistiko hauek lanerako bide berriak ireki edota areagotzen dituztelako. Honekin batera, hemen Euskarak arnaz berria irabaziko du sorkuntzan. Euskaraz prestatutako gidoigile, aktore eta artistak albideratuko ditugu. Gure arte eszenikoetan Euskaraz gehiago sortu eta ekoizteko. Damos la bienvenida a Dantzerti con un proyecto profesional. Así lo ha subrayado también Ekaitz. Profesionales. Un proyecto profesional necesario para nuestro país. Necesario para todas las personas profesionales que cuentan ahora con un espacio de formación y encuentro que va a favorecer la creación. Un nuevo espacio comprometido con la difusión de la cultura. Dantzerti, ikasleen garapen artistikoa areagotzeko egitasmo berria da. Horretarako oinarri sendoak behar ditu. Bideragarritasunari erreparatu diogu ikasketa plana taxuetzerakoan gehien eskatzen diren espezialitateak eta egungo ikasleen ezaugarriak kontuan izan da. Era berean, egoitza berean bat egin dugu musika kontserbatorioa eta dantzerti. Gure ustez, elkar bizitza eta elkarreragin egitasmoa berazgarri bat lantzeko aukera aparta dugu. Aukera hori baliatu behar dugu batak eta besteak biek irabaz dezaten. La cultura en Euskadi hoy avanza un paso más. Contamos con titulaciones superiores equivalentes al título universitario de grado, el título superior de música impartido por Musikene y el título superior de artes plásticas y diseño impartido por el Centro de Artes Plásticas y Diseño de Vitoria-Gasteiz. Hoy crecemos y sumamos con el título superior de danza y el título superior de arte dramático en las especialidades de interpretación o coreografía e interpretación. Además, Dantzerti completa el espacio de las enseñanzas artísticas en Euskadi. Ahora, los estudios superiores de arte dramático y de danza complementan tanto la oferta de estudios de bachillerato artístico de artes escénicas como la oferta de estudios elementales y profesionales de danza. Hoy se abre una nueva puerta a la cultura en el inicio de este primer curso de Dantzerti. Gaur, hasiera eguna honetan, esan bezala, zentzuz, hasten gara, Dantzerti egitasmoa errealista da eta gainera badu norantz hasi. Horretarako arte eszenikoetako errealitateari erantzuteko behar den besteko eskaintza egitea proposatzen du. Batetik, irakaskuntza hauek etorkizunean izan dezaketen eskaera sustatuko dugu. Bestetik,
eskaintza arian-arian areagotuz, beste modu batera esan da, orain egitasmo bideragarria aurkezten dizuegu, asmo handiko etorkizuna bermatu ahal izateko ondoren. Zorionak, dantzerti osatzen duzuen guztioi, jarrai dezagun bidea egiten ilusioz, errespetuz eta zentzuz, hitz hauekin irekitzen dugu dantzertiren lehen ikasturtea. Eskerrik asko denoi.